Ni Nerea Baena naz, 40 urteko Musakolako korrikalari afizionatua. Zure korrikalari bilbideak gorabehera asko eduki ditu, tartean amatasuna be hor egondalako, baina zure azkeneko, ez dakit erronkia dan, eta horrek gara mojategira, pistan entrenatzia da. Aztian behin egiten duzu, baina konti dazu. Bai, zuk esan duzun bezala ez, nire bilbidea nahiko intermitentia izan dela. Azten nintzen korrikan, gero batean utzitzen nagoen, aspertu itzen nintzen, edo ez daki beste gauza batzuk nauken buruan edo. Gero azte lasterketa batzutan parte hartzen nauen, gero igual pasetzen nintzen urtiak edo higiak lasterketa baten parte hartu barik. Esan duzu moduan, amatasuna, ardunaldixak eta arditziak eta urine errekuperaketak arditxik egon die. Honek suposatzen dugu paroia hondixa, korrikalari emakume baten. Igual askok ez daude kontutan hartuko, baina ni aiztia dauketen esfizioa eta zoru pelbikoan gainera aditua, nik uste dut gogoan dauketela, errekuperazioarek daukon garrantzixa. Ezin zare batian korrikan hasi, zoru pelbikoan inpaktu handixa dauken kirola da. Eta eta pistana esan komentau duzuna, nik ez nagoen entrenatzen inoiz pistan, egun baten lehenguzuak deitzu zuzten, proposatu zuzten lasterketa misto baten parte hartzia bisau batera, eta bera etortzen zan hona entrenetan, berakin etorri nintzen egun baten, eta oso gogorra, izaten da batzutan, izaten da astuna eta aspergarrixa bueltak emutia leku berdinai, baina interesgarrixa izaten da, ze entreno politxak urtetzen die, erritmoak eta asko lantzen die, orduan, gustora. Bereziki hori erritmo diferentiak lantzeko... Hori da, seriesak edo itxeko eta oso ondo etortzen da. Azkenean kalian zazenean aldapak daz, gora, bera, orduan erritmoaz dozu ondo mantentzen. Eta hemen lortzen dozu hori, erritmo horrek ondo mantentzia. Nik esango nuen are gehiago, olentzer hori esker, oin entrenatzaile batekin dihar duzu. Oin arte, zeure kontura ibiltzen zinean eta nire baki duzu, 40 urtekin, badala garaixa. Gustora, erabaki horrekin? Bai, erabaki hartzi asko gozta jaten, hori esan bihotzut. Ni esan duzun moduan nire kabuzitzen nagoen beti korrika, eta ondo nenbilen, azkenian nik tartetxuak topatzen nituen, nahi nahuenian, batian konsilutzen zauen ume bat zauela ikastolan eta berti hasi ez da, hor urteten nintzen korrikan. Dauketela ordu bat, goizian ez nate, ondio kaldo da zela eta nahi dutela korrikan jutia, tartetxo horrek aprobetxa itzen ditun, ez? Eta ondo nenbilen, emaitza politxak eta gustora, nire entrenamendu lan horrekin, ez? Baina, esan duzun moduan, olentzerok aukera horri bukarri zuzten, eta beldurra ukin nauen. Alde batetik da, ez dakite ukiko nauen denboria entrenamendu horrek jarraitzeko, eta beste alde batetik, azkenian bete behar hori eukitzia, entrenamendu hori betetzeko, ez dakitzu, bete behar hori eukitzia, ez nauen nahi afizio izatetik pasatzia, bihurtzia obligazio baten, ez? Horrez jaten guztauko. Baina, berakin hitz egin nauen, entrenadoriakin hitz egin nauen, eta komentzitzen zuzten. Bere lan esplikau zuzten, komentau zuzten azkenian, nik daukon denboratxo tartetxo hori hortik atarako zauela, zuku gehien atarako zauela hortik, eta nire errendimendua azkenian hobetuko zala, eta gehiago disfrutauko nahuela, ez? Eta batez be, eta hori izan zela nik uste gehien bultzatu zuztena erabaki hau hartzera izan zen, segun ze helburua, segun lasterketak ze helburu dauken, entrenamenduak ez horra enfokatzera, ez? Azkenean ez da berdina entrenatzia 5 kilometroko lasterbeta baterako edo maratoi edo erdi maratoi bateko entrenamenduak orduan hori ikasi binauen, zoin artenik korrikaitzen nauen, korrikaitxiagatik eta esnek isen zela, ez? Eta hori ikastia iruditu jaten oso interesgarrixa. Eta hortan nau eta gustora. 2024ko udatik zabitz serioago eta emaitzak heldu dira, sorpresa izan da zuretzat? Azkeneko hilabete honetakoa? Baina hundixa. Gainera, inditzudan karrera guztixetan podiuma lortu dut, bat kenduta, besteanetan podiumera igonaz, eta baina hori geixen harritu nahuena izan da nire ustez korrikan abien erritmotan. Azkenean, adibidez, 5 kilometroko lasterketa baten kilometroa 3 minutu eta 51 segundotara itxia, edo asko itxin nauen 10 kilometroko lasterketa baten kilometroa 3 minutu eta 57 segundotara itxia, kontan eukitza 40 urte dauketela, nire ustez pozik egoteko modukoa dela.
Beti be bost 10 kilometroko probak egiten ibili zara, baina derrepente maratoi erdixa deskubriu dozu, 21 kilometro, eta gustora dabil Nerea baena. Bai, oso gainera, bueno, inauen lehena izan zen Gabonetan Gasteizen, ja naukola onjala urte pila bat inja, eta bakarra izan zela gainera, eta gero urtarrian begon nintzen Castellonen, eta bueno, guztiz desberdina da niretako. Azkenean, 21 kilometro die, eta gorputzan lanaz aparte nik usteot buruan lanabe oso garrantzitsua dela. Azkenean, denbora pila bat dauketzu hor tardian, eta motivazioa landu biozu, pentsamendu negatiboak horrekin burrukatu inbiozu, azkenean zabitze bakantzauta nahu, helduko naz, ez naz helduko, ezakitu. Eta bueno, horri bilibizare, baina bueno, gustora nabit, nire lekua topatzen nabil hondikan, baina eroso sentitzen naz, eta... Zuk esan duzu 2015an lehenengua, 2024an bigarrena, tartian bi seme, hondikan txikinak diana, eta aurreko elkarrezketa batiaren irakurri notzun, ama izan ostian sentsazio hobiak dituzula, garbi dau 2024ko udatik ona, desde luego bai. Eta nik esango notzun, bai Holanda, eta nik esango notzun gainera igual elkarrizketa horretan esan nahuena, baina askoz be hobeto nahuela. Eta batzutan betzetan dut jo segatxik, gainera ontxe, bueno, segatxi bai, entrenamenduak eta dazte hor tartian hor da, eta lana dau, baina, jolin, esan dut, beste ume bat dau tartian be bai, ondio kantitixan jarraitzen da umiak, eta horrek azkenian, energixia bekentzen dutzu. Orduan, baina, bueno, zat noteniak moduan nik askotan, alkago kielago lekuesta, eta, bueno, hortan nabil. Eta Nerea izan korrika, etxetik lanera, 20 minutu. Gero torri da beste dana, ulertzen dut, korri egitiak, emuten dutzula, zeo zer. Bai, zipoza, edo deskonexinua, edo... Bai, nik uste dut hasieran hasi nintzela hori, azkenean kirola etxeko modu baten, ikusten nahuela. Gero ja, poliki-poliki, ikusten nintzen, gustoraren bilela, gustora sentitzen nintzen, orduan, pasauzen afizio bat izatera, eta nik uste dut gaur egun afizio izatetik pasau dela egunerokotasunean nik behar duten gauza bat. Osea, esan dozuna zuk ez, azkenean, bueno, disfruta bitzen dut, korrikan juten naz, korrikan abienian gustora nau, korrika bukatzen dutenean primeran sentitzen naz, eta, bueno, eta nizen trenua gogorra izan be, osea, azkenean egun horreitan be, satisfazioa bikoitza da. Orduan, hori, disfrutetan nabil, hori da nik uste laburpena. Bueno, aitortu behar dut, gure proposamenak, hau egiteko proposamenak, harritu egin zintuela? Asko gainera. Asko, osea, WhatsAppa irakurri nahuenean, pentsau nahen, norbait dormetan dabil. Osea, ez dakitzu, behiratu nahuena aldemenera eta, digo, norbait dormetan dabil. Hori da, baina eskolan da, Eta gero konturatu nintzenean egisa sala, osea, hasi nintzen barre baten, nila nian nauen, hasi nintzen barre baten, bakarri, baina urduritasun barria, Osea, esan, baina hau egisa da, ezin lehike izan posible. Eta, zuen luzapen tartia ezagutzen dut, jarraitzailean naz, eta zu komentazutazu moduan be, badakitze zuen helburua dela, baiarako kirolariak ezagutzia, baina nik elkarrizketatu dituzuen pertsonak ikusten ditut profesionalak moduan, edo behintzat, ez dakitze, emaitzak edo errekorrio itzalak dituzten kirolariak, eta nik ez dut nire burua lan ikusten. Naiz eta gauza politxak nabilen lortzen, baina ez nauen uste nire familia eta lagunez aparte, norbaitzek adibidez nire errekorridua jarraitzen zebilenik, edo nik kontatzeko daukan gauzak, ez dakitzu bada nire errekorridai buruz, norbaitzen interesakua izango daitekela, Orduan, hori, geratu nintzen oso harrituta. Gero izan bihotzu de bai, orduraitasunaz aparte, jolin, gero ez dakitzu, esan nahuela, jolin, ez dakitzu, pentsauna, base politxa, Norbaitek hau proposatzia eta kontutan hartzia. Bueno, niri lankide batek proposamostan zure izena, gainera berbaino gurren horren gainean, baina gisa da gero, bilaketa bat ikin baldin mozu, Goiena eusen, Nerea baena, agertzen dira, lasterketa pilatxo bat, hemen gisa da asko diala baiarakuak, horrek esan gura dau, Nerea barena hor egondala. Biztara edo ezein biztara, baina zure lana hor dau, eta 40 urte askorako egun dago, Bai, azkenenguak izan dien ikusten udatikona, nik uste be lotza prueba galdu dutela lasterketan parte hartzia, ze lotza be beste alde batetik doie, eta hori udatikona hasinaz, asteburu bat bai, asteburu bat ez da zein, eta asteburu pasa jungaren nun baitxera, beratu bakarrea badau, goi esorra ez dakitzu, edo laguna daukagula Logroñon, barra junta, bakarrea gainera parte hartu biot. Eta hori, eta bai, egisa da, hori zaten duzuna zuk, Googleen sartzen duzu, eta badazela, onjala urte batzutikona, hori, igual intermitenti hau, baina badazela, hori, lasterketan partu hartu duten momentuak. Eta niri bereziki ilusioa egiten doz, ze
izango zara, luzapenia tartian parte hartu dauen bigarren veteranuena, lehenengo izan zen Mikel Laza. Ze beti nabil, nire seme-alabak izanaldianak elkarrizketatzen, eta derrepente, veterano bat, ulertu idazu ondo, veterano bat, jo, basaten duzu, ostras, bai, gaztetan bai, baina veterano izaten be lortu aldia emaitzak, eta jarraitu leke hor lehenengo linean. Baita gainera, behitu, horrekin dauket, esperientzia bat eukin hauen, Donostiko 5 kilometroko karrera baten, eta geratu nintzen hirugarna, nire aurretik geratu ziren, beste bineskatia, hogeita piku urtekuak. Eta justo bukatu nauen, eta zakitzu, euren artean, adina galdetzen eta zuzen bat urte dauketzu, eta ni 40, eta patien zen zuzten eskiak. Jolin, ke merito. Eta ni apatien bentzan nauen, zelan hartuko, eta ez dakitzu, alde batetik bentzan nauen, ez dakitzu, te maior, ez dakitzu. Baina ez taletik bentzan nauen, baina, hemen zurekin nau, podiumian, ez dakitzu, zuko geta bat urte nik 20 geixo, baina zurekin nau hemen, isa denbora berdinakin ez dakitzu, orduan, horrek postasuna muten dutzu. Ea, arek 20 urtekin, ez, zure leku berian. Hartu nauen gero, leku horretat izan da, behitu hemen nau, zurekin nau, eta zu baino 20 urte geixo dauket, así que, posik. Pista, maratoi erdixak, hemen Bailarako lasterketa herriko idanak, mendi lasterketei buruz, galdetuta, zein da zure erantzuna? Oso politxa diela ikusteko eta animatzeko, baina parte hartzeko gogorrak. Parte hartu dut, ingote mendi lasterketa batzuk, eta asko guztetan jat, mendixan ibiltzia, korrika itxia, baina jaitxierak bildurpila baten muten duztie, orduan lasterketa baten horrek suposatzen dau denbora asko galtzia. Nik uste dut beraz, disfrutatzeko bai, baina lehiatzeko ez dut ikusten pres nire burua. Igual hemen 2 urtetara esaten doztazu, nerea, eta esaten zazoztasun, esaten dut, bai, behitu, pentsamendu aldatu dut, baina gaur egun ez. Eta asko guztetan jatik guztia, eta jutenaz animetan, eta dana, baina... Egisa da, mendi lasterketetan jetxierak oso importantia diala. Horregatik, eta beldurpila baten muten duz. Udalitzeko hain nauen behin, esgintzia hain nauen, ikusten hain jendia ez dakitzu, korrikan tanik, jolin, igoeretan eta atran hauen denboria, gero jetxieran galdu itxen nauen, orduan, lehiatzeko, ez dien ikuste, niretako ez dionenak. Segi egurrian gu adi egongo gara, eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko zuen nirekin kontatzeagatik.